Zenbaki gorriak, zeri deitzen dugu zenbaki gorriak, komentatu dugun bezala super mega importantea da kontrolatzen diren gure diru sarrerak eta gure gastuak. Baina gerta daiteke zera bat ez garela despistatzen bagara eta gure gastuak handiagoak badira dirua sartzen dena baino, sartu gara zenbaki gorrietan. Horrezgatik importantea da izatea saiatzea aurrezten, ez ustezko gora bera horiek ez gertatzeko, baina zer gertatzen da zera hori gertatuz gero, zenbaki gorrietan gelditzen gara. Bankuan horrela gertatuz gero, bankuan edo kutxan berdin dit, egin behar dena da ahalik eta lasterren kontaktuan jarri zure banku edo kutxarekin, bideratzeko hori, komisioietan zera hori, komisioiak zuek bideratzeko eta saiatzeko ordaintzen edo bideratzen hori. Zer gertatzen da, zera normalki ematen den epea, hori bideratzeko 80 egun dira, baina adi, banku bakoitzak izan ditzake bere arauak, hori jakin behar. 80 egun horiek pasatzen badira, orduan sartu ahal zaituzte zerrenda beltz batean, zerrenda horretan oso zaila da ateratzea, eta etorkizunean beste kreditu bat eskatu nahi baduzu, arazo larriak izan ditzakezu, beraz, adi horrekin. Zein da zera horiek zorpetze maila onargarria, printzipioz. Gure soldataren erena baino gutxiago litzateke ideala, hori baino gehiago, ordaintzera gure bankuetako maileguak ordaintzeko gure etxea edo alokaturi baldin bazaude zera alokairua ordaintzeko adi, beraz, eren bat horretarako, zure hipoteka edo zure alokairu ordaintzeko. Mailegu bat eskatzen badugu bankuan gure etxea erosteko, idealena litzateke zera etxeko balio realaren 70% baino gehiago ez eskatzea. Eta saiatzea ordaintzen edo mailegua 20 urte baino gehiagorik ez, salbuespena 30 urte oso gaztea den jendearentzat. Hori topean. Gaur egunean, gero eta gehiago erosten dugu internetaren bidez. Bere alde honak guztio kontrolatzen ditugu, erosoa da, eretzera eramaten dizute, prezioak askotan oso interesgarriak izan daitezke, baina oso arriskutsua beba izan daiteke, kontrolatu zera internetaren beste aldetik, badagoela beba izera horiek arrisku handia, Kontu bat, zera gure ordenagailua, gure telefonoa, egon behar da zera antibirusak, antivirus egokia eta eguneraturik izan behar dugu. Sartzen garen web horri horietan, zera hasi behar dira HTTPS horretan, eta kandau bat izan behar dute. Wifiak, dauden wifi zera hori publikoa, saiatu ekiditu erabiltzen, erabili seguruak direna, hori superimportantea da. Birpasatu, erosteko baldintzak, erosteko zera devoluzioak zeintzu diren, hori beti. Zeintzu diren hori kontratuaren baldintza, birpasatu behar, prezioak merkegia baldin badira, susmagarria, adiegon, bilatu sare sozialetan eta forotan ze iritzia dauden orrialde horietaz, eta gero betikoa zentzuduna, zentzua jarri, ikusten baduzu zerbait arraroa, horiek iditu behar. Eta beste kontu importante bat, web horri horrek izan behar du modu bat
horren jabearekin kontaktuan jartzeko. Helbide bat, telefono bat, ordaintzeko modu fidagarriak izan behar ditu, zalantzaren bat izan ez gero, atzera egin, hobe ez erostea. Susmagarria baldin bada, atzera egin.